Gabonak, hemen dira gabonak. Zenbat gustatzen zaizkidan, sekulako magia dute. Neure erara bizitzea gustatzen zait. Aurten, dena emango dut. Ez aldute esaten une bakoitza azkena balitz bezala gozatu behar dela. Tira ba, ekin diezaiogun. Eta bereziago egiteko, honako pixka bat botako diogu. Gabonetako zuhaitz ekologikoa, nortasun handikoa. Betiko nire jaiotza, ukitu pertsonalarekin eta gehien maite ditudan hoiei zorion gutunak bidaltzea. Eta betiko kuadrillarekin, afari on bat. Dena kontrolpean. Tira, agian ez horren beste. Hene, eskuetatik joan zaigu. Olentzer hori ere gutuna idatzi behar diogu, etxeko txikiekin. Ea aurten pianoa iristen den, niretzat noski. Argi mordoska bat, txurro piloa. Partida bat bolatokian, izotz gaineko patinaje saiakera bat. Eta jertxe zatarra, bai, sekula enukela jantziko esan nuen ura. Semeak 3. ardiz jantzita egin zuen emanaldia jarriko diogu. Irteerako pilaketa saiestea. Ezinezkoa. Eta pintxo ilea paindegira eramatea. Eta aurten, gidoi aldaketa. Gabon gaueko afaria, adimen artifizialak eta biok prestatuko dugu. Garrantzitsuena, bestei laguntzea, behar handia dagota. Eta hemen ez dauden arren, beti alboan izango ditugun hoien oroitzapena. Ze gehiago, osaba Josemari ezinbestekoa. Bi txikitu hartuta korua osatzen du hark. Eta erremate emateko soineko dotorea. Lentejuelaz betea distira egiteko, gabonei kolorea emateko, neure erara. Bakoitzak bere gabonei nahi duena jartzen die. Ez dago horretarako errezeta perfekturik. Baina alaitasunarekin beti merezi duta. Ospatu gabonak zeure erara.